Bezero txartela bai? Bai. Poltsa behar? Ez, lasai, ekarri dut. PCR nahi? Markatu? 50 euro baino gehiagoko erosketa egitegatik PCR doain tokatu zaizu. PCR bat. Supermerkatu honetako eskaintza berria da. 180 euro balio dituen PCR froga doain gure bezero izategatik. Baina nola izan daiteke hori? Oso arraixa da. Eseri hortxe, eta zure erosketa poltsan sartu ondoren egingo dizut. Baina, zuotara jotzen ari zara. Hau ez zait bat ere serioa iruditzen. Ez, oso serioa da. Eseri lasai. Momentutxo bat izango da. Kontxo. PCR egiteko makiltxoak agortu zizkit. Edurne, makiltxo batzuk ekarriko mesedez, Edurne. Tori, makiltxoak eta euro bateko kanbioak. Eskerrik asko maja. Zazu lasai, hau ekspertoa da PCR-ek egiten ta. Eseri. Begiratu gora eta egina. Eta gogoratu, PCR froga egin eta 2 egunetara SMS bat iritsiko zaizu emaitzarekin. Ez ahaztu gure SMS-ek beti opari potoloren bat dakarkitela. Barkatu, duela 2 egun ofertako PCR bat egin zenidaten eta mezu bat heldu zait emaitzarekin. Eta zer dio mezuak? Ba, COVID-ean negatiboan naizela, baina joder, aurdun nagoela. Kontxo, zorionak! Ikusten, guk emandako hitza betetzen dugu. Gure SMS-etan beti tokatzen da opari potolo bat.